erran bezala, ikusteko adimen artifiziala denentzat onuragarria den edo ez, galdera horren inguruan hausnartzeko, hemen ditugu gurekin Irati Berasategi Azpuru eta Josu Bilbao. Irati Berasategi Azpuruk fizikako gradua bukatu zuen, eta ondoren filosofia, zientzia eta balioak masterra egin zuen EHUn. Lehen aipatu dugu galera filosofikoak izaten atzirela, igual pertsona egokia izango zara. Adimen artifizialaren eta kontzientzia artifizialaren inguruan ikertu zenuen, eta orain ere interesa handia pizten dizu gai horrek. Bilboko La Perrera espazioa koordinatzen eta gazteei zuzendutako STEM programa garatzen egiten du lan. Josu Bilbao, telekomunikazio ingenieria da, Bilboko Ingenieritza Eskolan ikasi zuen, EHUn, masterra ere egin zuen, kontrol eta komunikazioan, telekomunikazio teknologietan doktorea da, Nafarroako Unibertsitatean, eta gaur egun ikerlanen elektronika, informazio eta komunikazio teknologien unitatea zuzentzen du. 20 urte baino gehiago daramatzaia teknologiaren esparruetan lanean, eta bera kontatu dugu ikerlanen duela mende erdi, 50 urte bat zegoela departamentu bat adimen artifizialaren ingurukoa, eta gaur egun ja sail guztiek badutela, ez? Hori da, adimen artifiziala. Igual, pizkatu, aurreko itzaldearekin pizkat erlazionatzeko, ez da? Egin komentatzen zeuten, duela ja urte batzuk, ez? 50. hamarkadan komentatu dezute. Egia esan, 50. hamarkadan ja hori lantzen zen, ez da? Adimen artifizialaren topikoa edo, ikerlanek orain 50 betetze ditugu eta ja zieran zegoen departamentu bat adimen artifiziala ditzen zena. Egia da, noski evoluzioa asko egon da, ez da? Baina gero komentatuko moduan nik uste beste gauza batzuk ere joan diren aldatzen, egon dira geldiera batzuk, modan edo ez da egon batzutan teknologia hauek, eta nik uste 3 gauza falta zirela gaur egun heldu garen momentura heltzeko, ez? Alde batetik, konputazio aldetik hori gaur egun askoz ere merkeagoa da, konputazio kapazitatea edukitzea. Adimen artifizialare noski evoluzionatzen da, eta bestalde datuak, ez? Lehen komentatzen dezute, darmazkegu, ez dakit, azkenengo hamarkadan, 2011an hasi zen ja Industria 4.0 eta kontzeptu hauek lantzen, eta horrek eman dizkigu, azkenengo hamarkadan industria guztietan datu asko egotea. Orduan, 3 vektore horiekin jartzen gara gaur egun horrelako aukera garrantzitsuna aurrean. Eta, ez dakit, igual orokorria da, baina guztiontzako da onuragarria adimen artifiziala? Nola ikusten duzu? Galdera komplexua da, ez? Onuragarritasuna baloratzea zaila dalako, ez? Alde batetik, hemen landuko dugun gai batez, onuragarritasuna eskuragarritasunarekin bebai erlazionatu alda, ez? Orduan, maila batean esango naden adimen artifizial hauek bai ahalbidetzen dozkuela mota ezberdinetan edo modu ezberdinetan eurekin komunikatzea, ez? Eta zentzu horretan oso onuragarriak izan aldiela gizartea entzat maila global batean komunikatzeko gaitasun ezberdinak deko guzen pertsonok gure ideiak, proiektuak adierazi eta horren inguruan elkarrizketa bat izateko. Baina, errealitatera ekarriz ez, edo errealitatera jeitziz onuragarritasuna kontestu soziokultural, ekonomiko eta politikoetan ez, asko, horren arabera asko aldatzen da, eta pixkat horrek zer izan adeko, ez, horretan. Nik esango nuke nire iritzia ere, noski esparrontan lan egiten dudanez, pixkat kolore hori dauka, ez da, baina ni batzutan hitz egiten dut, nola ikusten denik adimen artifizialen egoera, batzutan egiten ditut analogia batzuk, nire iritziz gaude, guk bizi izan dugun revoluziorik garrantzitsuena biziko dugula datorren urteotan, eta bizi izan ditugu batzuk, ez da, mikroelektronikaren
helduera, gero interneten bebai evoluzioa, eta, claro, nik uste gauza bat bai aldatzen dela orain, eta da ze gaitasun emango izkigun azkenean adimen artifizialak, ez? Pentsatzen badugu adibidez, informazioari, nola pertsona batek heltzen duen informazioa horre beti izan da, esparru oso garrantzitsu bat neurtzeko gizartean nola aurrera pasua nola ematen ari den, ez? Eta adibidez, ez dakit, 2000 urte baino gehiago duela ja, Alejandriako liburutegira zuten, ez? Liburu horiek irakurri zitzazkeen pertsonek, bazeukaten, beste jakintza bat eta beste abantaila batzuk, ezta? 80. hamarkadan internet gure etxetara heltzen denean ere, teknologia hortara akseso zeukanak, segituan hartzen du, segituan heldu edo irakurritzazke informazio pilua, eta horrek eman zion beste dimentsio bat edo gizartea bitan banatzen moduko bat, ez? Baina orain altzen gara nik uste beste momentu ezberdin batera, eta ez da bakarrik informazioera akseso ematen dizuela, baizik eta informazio hori prozesatua boltatzen dizu, nolabait, ez? Eta beraz, hor gizarte mailan ez badugu guztio pausoak nolabait batera ematen, kriston ezberdintasunak sortu daitezke, ez? Ez bakarrik enpresetan, baita ere gizarte moduan, ez? Azken finean, nolabait pizkat esageratuz edo, baina adimen artifizialak gizakiari ere, hainbat, gaitasun ekstrak eman daizkizio, ez? Adibidez, hobeto ikusi dezake, memoria aldetik ere, askoz ere garatu izan dezake, ez badu mundu guztiak aukera berberak izaten teknologia hortara heltzeko, desberdintasunak handitzen joango dira. Eta hor oso garrantzitsua da, lehen komentatzen zuten, azkenean, askotan banatzen dugu mundua 3 esparrutan, esaten dugu Amerika edo Nortamerikako kontua, gero Asiako politikak, eta gero Europa, ez? Baina gero, adibidez, Afrika ere non gelditzen da, ez? Baina dena den hor, regulazio mailan eta oso garrantzitsu izango da, nola hartzen dugu mundu mailan ze erabaki koordinatzen diren, ze azkenean Europa mailan adibidez, LLM edo horrelako ChatGPT eta horrelako erramintak limitatzen baditugu, edo bakarrik estatu batuetan garatu badaitezke, imaginatu, nolabaiteko gatazkak sortu ezkero, nolako inpakto izan dezaken horrelako teknologiak alde baten bakarrik izatea eta bestean ez, edo nolabait emati dizuten rekomendazioak edo datuak nolabait aldatuak izatea, kriston egoerak sor daitezke. Eta iruditzen zaizu aniztasunetik garatzen ari dela adimen artifiziala, eta hala ez balima da, ze ondorio izaten ari da. Nik uste dut adimen artifiziala ez, hein handi batean gure gizartearen irudi bat edo isla bat izan aldala, ez? Orduan, norbaitek uste hau edo obsertzen bat esatera gure gizartea anitza dela, orduan igual adimen artifiziala, ez? Anistasun horretatik garatzen egongo ginen, baina igual, bizi dugun errealitatean oraindik ez, eta gure kontekstuan Euskal Herri mailan igual sinistu aldugu eraldaketa prozesu baten gauzela, ez, eta anistasunera bidean, eta gauzela horretan lanean, baina oraindik oinarrian dauden informazio eta datu asko, ez, sexistak edo matxistak eta barluze bat izan aldie. Orduan, esango naben, ez gauzela anistasunetik oraindik adimen artifizial hori garatzen. Igual egia da gaur egun badaula aukera bat edo ez, adimen artifizial horiek datu berriak guk elikatutako datu ez gainez eurek datu berriak sortzeko, ez? Eta hor igual badau aukera bat, naiz eta gure gizartea anitza ez izan, artifizialki sortutako datu horietan anistasuna bilatzeko, ez? Eta orduan, igual adimen artifizial horiek gure gizartea baino anitzagoak edo izateko, zentzu batean. Hori ez da bakarrik pertsonekin gertatzen, adibidez, makina baten sistema prediktibo bat garatu behar dugunean,
normalean edozein makina, edozein gailu diseinatzen da euneko 99.999, euneko hortan ongi funtzionatzeko. Beraz, oso zaila da eukitzea datuak, non sistema hori gaizki dabilen eta horrelako ez. Eta beraz, IA generatibo hori, orain ChatGPT eta horrelako teknologietan asko edatu den hori, duela urte batzu erabiltzen genuen justo hori lortzeko, ez? Datu ez erreal, baina bai errealistak lortzeko, baina puntu hori ez, problemen zerbait matxuratzen ari den datuak edukitzeko, eta bestela errealitatean hori ez da egoten, ez? Eta segurazki hori beste gai sozial batzuetan ere aplikatu daiteke, lehen komentatzen zuen nola hizkuntza mailan ere badauzkagu, segurazki entrenamendu horietan, datu base horietan ez homogenitate hori egon ezkero, gero ondorioak hauek izaten dira. Bai, hemen, nik adibidate ikusi den, lehen aipatu den autonomoen kasuan, ez, hori istripu asko gertatu di, heriotzak baita, ez, eta zelan, orain sistema berriak sortzen da bizen, bideo errealez gain, ez, artifizialki sortutako kasuistika oso espezifiko ez elikatzeko adimen artifizial hauek, ez, eguraldi oso txarra dauen kontekstu bat, kurba oso itxi bat, eta pertsona bat urtetzen dela errepidea, ez, hori igual ez dau bizitza errealeko iturrietan, orduan, honekin igual, ez, hobekuntza bat emon alda, eta, ez, hainbeste beldur dekogun zen, ez, autonomen erabilera horretan, apustu berri batean, eta, ez dakit. Baina, ondorioak bai oso txarrak izen aldie, ez, bazterkeriak lehen aipatu dienak, ez, lan bilaketetan, ez, adibidez, enpresa igual kurrikulumak aztertzeko eta perfila kontratatzeko igual adimen artifizial bide seinal dabe eta adimen artifizial hauek naiz eta ez, igual sortzaileek berme batzuk eman, filtro batzuk zuke zehaztu alizateko, beti oinarrian ez, beste bazterkeria batzuk egon aldi eta orduan, igual oraindik ere, naiz eta aniztasunera bideen gauzen, bazterkeriak ematen eta erreproduzitzen jarraituko dugu. Sistema hauek erabiltzen dugu zenean. Eta ze posible dugu egin, ez? Besteko etika eta, fidagarritasuna edo adimen artifiziala izan dadin fidagarria eta etikoa, ez? Azkenean, fikzioa eta realitatean hasten zaizkigu gero eta gehiago, eta badirudi, zakit mito baden, ez? Ematen du makinek jango gaituztela edo erabakiko dutela momentu batian, gure ordez. Nik uste, alde batetik, 3 esparru ezberdin oso estuki ari garela lantzen hau, ez? Alde batetik, teknologoak, edo, ez? Gaur batez bere, teknologoak itzen dugu, gero beste alde batetik dago filosofia edo humanitate perspektiba, eta beste batetik legala, edo, ez? Eta hirurak, nik uste oso koordinatu eta oso balegarria dirala, ez? Ze erabaki, hor bai komentatuko nuke gauzatxo bat, ez? Adimen artifiziala gaur egun industria askotan lantzen dugu, baina beti izaten da gomendioak emateko, eta lehen komentatzen zuten ere, azkenean pertsona batek edo erabakitzen du, ez? Guztegu, datorren urteotan hor aurrera pasu bat segurazki emango dela, ezta? Adimen artifizialak nolabait erabakiak hartzeko. Baina ikusi ezazuten pizkat nondi gatozen, ezta? Azkenengo 20 urtetan edo, adibidez ikerlanen asko tokatu zaigu lantzea sistema mekatronikoak, non azkenean sistema elektronikoiek erabakiak hartzen dituzte, ez? Adibidez, hegazkin baten igotzen garenean, edo kotxe baten gaudenean, edo aerosorgailu baten funtzionamenduan, azkenean elektronikan eskatzen digute zertifikazio batzuk, non konplexuenan, adibidez, bakarrik ahalbidetzen da errore bat edo fallo bat egotea 100.000 urtero. Hau da, estatistikoki ezin duzu ezer garatu ez dena matxuratuko. Baina zertifikazio horietan, eta horregatik goazain lasai bai hegazkinetan, bai trenetan, ze, probabilitatea badago, baina oso txikia.
Zer gertatzen da, adimen artifizialan munduan, normalean, pixkat exageratzearren, baina ez da inbesteko arazoa, argazki baten, katua edo txakurra den, edo horrelako gomendio bat emateko, Edo dena den, azkenean, pertsona batek zerbait erabaki behar du, adibidez, mediku batek erabakitzen duenean, noski, adimen artifizialek asko laguntzen dio, radiografia horiek prozesatzen eta barez. Baina beti dago pertsona bat hori horrela den ala ez, esaten duna, edo sinatzen duna. Gabiltzana orain da, bai normatiba eta estandar alorretatik nola sartu dezakegun adimen artifiziala horrelako elektronika diseinatzen, horrelako sistemak diseinatzen ditugunean, ze gaur egun ezin ditugu erabili zertifikazio horiek behar badira, ezin dezu erabili adimen artifiziala prozesu hortan. Segatik, lehen uste dut ere irten dela, esplikabilitate kontuak, azkenean garatzen ari gara deep learning edo kaxa beltzoiek, non sarrera batzukin konklusio bat ematen du, batzutan ez dakigu oso ondo nola, ze bide eraman duen, eta orduan zientifikoki asko lantzen ari gara mundu guztian, nola esplikabide horrek eraman gaitzake, sistema artifizial batek erabaki bat hartzen duenean, nola auditatu daiteke zergatik hartu zuen erabaki hori, eta zergatik, aksidente bat dagoenean, kaxa beltz hori, ze gertatu zen. Eta noren erantzunkizuna zen, gertatu dena. Eta mundu hortan, imaginatu dezakezu zenbateko esfortzua beharko da hurrengo urteetan, baina ni seguru nago, ez dakit zenbat urte pasako diran, baina azken finean adimen artifizialak gero eta erabaki gehiago hartuko ditunak seguru nago. Eta horrek ez du esan nahi fidagarritasuna txikituko dena, justu alderantzi zen beharko litzateke, elektronikakin gertatzen den moduan, gaur egun sistema ziburragoak edo konfidagarriagoa dauzkagu aurreko hamarkada tamaina. Bai, niri hemen gustoko jaten gehitzea igual, aipatuzun fikzio realitate kontu horretan, sortzaileen edo artisten munduan, eztabaida handia emon da, lan mundu horretan, entzunaren mai inguru baten nola Googleen bilaketa bat eiterakoan agertzen zan lehenengo irudia ez zala autore originalaren obra bat, baizik eta adimen artifizial batek sortutako obra bat. Eta hor nola gutako gehienak ez garen gai hori detektatzeko, eta hori da, zelan adimen artifiziala gure pentsamendu logiko eta strukturak oso ondo erreproduzitzen dauz, eta hori eiteko gaitasun handia deko, eta orduan, guzti hori tragatzen dugu eta errealitatearekin, konfunditzen dugu orduan. Fidagarritasun hori eta etikoki zuzena izate hori asko egongo da igual, artisten munduan adibidez, plagio eta datu babesak, babaiserako legeak edo arauak esartzen, justo oindela pare bat egun jakurri berri nahin ChatGPT nola oin sartu da ben copyrightarekin erlazionatutako arau bat, ez oin arte ez dana egon, enpresei bertatik jasotako informazioa erabiltzean babes bat emateko. Eta, ez dakit, nik ustot, kaldera bideratzen bago hori, zerrein aldogun guk fidagarritasun hori bermatzeko, igual, komite etikoetan anistasuna bilatu, ideia ezberdinak txertatu. Eta uste dut, asko, adimen artifizialarekin dekogun harremantze hori bebai landu, eta sozializatzen ikasi, sistema hauekin. Igual ez ikuspegi tekniko batetik bakarrik ulertu eta baizik eta gizarte moduan eta humanotik igual gurekin geratuko dan zerbait moduan onartu, geratuko dalako eta geratzeko dagoelako eta gero eta espazio gehiotan agertuko dalako. Eta igual igual pentsamendu kritiko bat landu eta erramintak guk norbanako moduan erramintak garatu kriterio batzuk izateko, uste dut teknikoki edo datozen
araudi guzti horiek, lehen aipatu den abiaduraren ondorioz, teknologia honen aldaketaren abiaduraren ondorioz, zaila izango dela horra heltzea, edo, oingo zaila egiten ari jaku abiadura hori jarraitzea, eta ez bada teknologia geratzen, sinatu zen akordio hori moduan, teknologia geratu, erabaki batzuk hartu, eta gero garapenarekin jarraitu, kostatuko jakula horra heltzea. Orduan, oraingoz, uste dut, gizarte moduan norbanakoaren eta, talde ezberdinen lana dela, euren segurtasun edo ideologia edo goraipatu nahi da bezen erabaki horiek bermatzeko, pentsamendu kritiko bat garatzen saiatzea, ez? Ez dakit, egun hauetan entzun dezuten Bad Bunnyren polemika, Bad Bunnyk, ez? Egin da oso virala abestiren bat, bere ahotsa ematen du dela, berak ez du hori abestu, ez da bere abestia, eta bera oso haserre dago, ezkenean bere marketingeko erramenta erabiltzen adian hor diru aiteko, ez? Ni badauzkat lagun batzuk ari direla, estatu batuetan diru laguntza handi ematen dira unibertsitate batzuei, justo watermarking deitzen horrelako teknikak sartzeko, azkenean, gaur egun oraindik pixkat bereizi daitezke esparru batzutan sedatu diran artifizialki sortuak eta zeintzuk ez. Laster hori segurazki, gaur egun nik argazki askotan ez naiz kapaz, eta gainera ikusi zute ere, gaur egun kontzeptu edo filosofikoki ere beste esparru bat esan daiteke, gaur egun ja badaude mugikor batzuk, argazkietarata, ez da argazkia, da, zure perfil hartzen du, baina gainera ondo etaratzen zaitu, alboan dauden jendea kendu egiten du, edo berai ere irrifarra jartzen die, orduan, nik uste bai dela oso interesgarria teknologikoki ere nolabait erantzun ematea, eta nola seilo bat sartzea, ez? Adibidez, oso habituala guretzat, adibidez, orain hasiko dira telebistan iragarkiak, eta zuk segitu ikustezu, ez? Jostailuekin eta jartzen du, hau ez du egiten, ez? Honek ez du egan egiten, ez? Hau artifiziala da, ez? Nolabait jakin beharko dugu, ze kontenido ikusten ari garen, zer dan erreala edo ez, hor nik uste bintzat interesgarri izan daitekela. Gero filosofikoki igual, gizarteak igual azkenean barrerak hautsiko ditut, igual zet argazki bat nahi dugu, edo ni ondo agertzea nagon tokian eta iluminazio onarekin. Nik uste ez gaudela agian orain gu garana eta gu izango garana ez gara berbera, beraz ikusiko dugu ze evoluzio daukagun hortan, ez? Gero, zakit pres gauden, langile bezala, pertsona bezala, erabiltzeko, ekoizteko, gure entitateak, publiko eta pribatuak, handiak eta txikiak, prest ikusten dituzu, Lehen komentatzen zuten, nik uste mainstream diren teknologietan, noski enpresa handiak neurri handiago dauzkate, ez? Baina bestalde, ze da indartsuago, ez? Txingurria edo elefantea, ez? Txingurria bera baino 100 aldiz pixu gehiago mugitu ezake, eta elefantea bere herena, ez? Nik uste innovazio aldetik, badaude, adimen artifiziala badakar demokratizazio parte bat, baina dana erlatiboa da, ez? Adimen artifiziala esparru nik ustez oso handia da, gaur pixkat irtetzen zaigu, gizartean igual gehien ikusten ari dena, ez? LLM modeloak eta horrelako IA zerbitzuak, ez? Baina adimen artifiziala askoz ere datuagoa da. Esparru askotan dago, ni goratzen dut, oindala 20 urte gendun analizi bat nola ikusten gendun 20 urte barru nola izango zen gure etxea, ez? Hau 2025erako itoa zen, edo? Eta esatik zuet, guk askoz ere elektronika gehiago, robotika gehiago ikusten gendun, eta adimen artifiziala hor daukagu, baina nik uste bere punturik onuragarriena da askotan ez garala konturatzen. Eta hori da gakoa. Guk ez dugu zertan jakin behar zer egiten ari da. Nik ez dakit nire mugikorra adimen artifiziala erabiltzen ari dela baterian bizitza edatzeko. Hori berak egin beharko du. Nik ez dut nahi
hor kontrola izatea, ez? Orduan, nik uste hor, esparru oso handia dela, ez? Demokratizazio hortan, lehen komentatu dut, gaur egun elektronika askoz ere merkeagoa da, eta produktuak itea eta adimen artifizialaren berritazpena bizkat hortan datza ere, ez? Baina modelo komplexuak entrenatzeko gaitasun eukitzea hori munduan jende oso gutxi dauka. Elektronika mailan, gu asko lantzen du elektronika munduan esango nuke bat dagoela. Nvidia dago lider absolutu moduan, badaude gero batzu gerturatu nahian, baina horrelako lehen komentatzen zuten modelo handi horiek entrenatzeko ez dago alternatiba askorik. Eta hainbat trilioi parametroko modeloak egiteko, segurazki ez dago herrialde bat baino gehiago, ez? Nik beste kontu bat sartuko nuke, ze energia behar den hori egiteko. Ze gaur egun TIC zerbitzuek munduko, esateute, munduko 2,5% kontsumitzen dutela energia mailan. Eta carbon neutral puntuan edo 2 edo 3. Hori seguru nago igotzen joango dela. Ze sistema hauek erabiltzen ditugun bakoitzean, bai entrenamenduetan, bai inferentzian, energia bilua kontsumituko da. Nork ordainduko du hori, ze inpaktu edukiko du, nola regulatu hori ere, puntu garrantzitsu bat izan diteke etorkizunean. Bai, guztiz ados ez, jasangarritasunaren kontua igual ez dala aipatu, baina badala hor presente edo agertu behar dan zerbait ez, eta igual oinbeste ardura batzu deko guzela guk baliabideak edo enpresa moduan edo norbanako moduan baliabideak deko guzen sistema hauek erabiltzeko maila tekniko edo erabiltzaile soil modura, baina hori, gero sortuko diela beste ardura batzuk, agian hori, etorkizunerako uzten gabizenak eta igual orain geratu, pentsatu eta horren inpaktua baloratu beharko zala, agian beste neurri batzuk hartzeko erabilera horri lotuta, ez? Eta, bai. Lehen, aipatu zu gauza gaiozu, obedela ez jakitea bezala, edo zertako jakin adimen artifiziala duela bidez gure mugikorrak, ez? Bentsat, azaldu nahi nuna da, nik uste, nik nahiago dela, gauza batzutan, nik bentsat evoluzioa horrein ikusten dut, nik ez dut zertan jakin behar hori erabiltzen ari dena edo nik ez dut zertan eraginik egin behar. Nire espektatiba da, sistemek niri laguntzea. Ez ni beraien atzetik ibiltzea, hau aktibatu, hau egin, hau botoi hau sakatu edo ez. Ni nahi dudana, da, nire inguruan nitaz kezkatzea eta niri laguntzea. Hori izan pixka kontzeptua. Nik pertsonalki uste dut, niri kontrakoa, niri gustatzen zai jakitea eta sentitzaz pixkat engainatu ere bai, igual, irakurri mugikorra zenbat kontrol sistema ditun, ez? Nik jakin gabe, ni jakin gabe emandakoak. Irakurri gabe emandakoak. Ez, orduan nik uste dut, bai, kontzientzia... Bai, a ber, segurez, nire iritzia, lehen esan dut, ez? Nik kolore bat badaukat, nahi esan, teknologia gustatzen zait, bale? Orduan, pare bat hamarka da duela, guk pentsatzen jandun beti, guretzat oso etorkizuna zen, zuk ikusten dituzun iragarkiak eta guk nahi gendu, teknologia dantzen nahi ginen hori egia izateko. Eta gaur egun, egia da ere, gizarteko zati on batek ez du lan nahi hori bere pertsonara orientatzea, ez? Navegadore guztietan puntu pribatu bat dago, inork ez jakita nun ibilizaren. Orduan, azkenean nik uste aukera izan behar dela. Aukera izan behar dela, pribatasuna hori bermatzeko, eta zuk ez baduzu nahi, inork ez jakitea segin duzun, edo legeak bintzat kenduta eta, baina nik uste pribazidade hori ere noski oso garrantzitsua dela, eta azkenean egia da, alde batetik, ona dela zu jakitea sistemak hori egitezakela edo egiten ari dela, baina nik esan nahi duna da
hori zuk azeptatu ondoren egin dezala. Ez ni biltzea sistemen laguntzen, baizik eta sisteman hil. Egia da, gizarte oso komplexua da, bakoitzak bere bizioa dauka, batzuk asko sufritze dute, ez dakit, jende askok, adibidez, GPS-a eta kendu egiten du, inorez jakiteko nola mugitu zaren. Eta nire bizioa justo kontrakoa da. Ni nahi dut hori egotea, noizbait, norbaitek bilatu behar banau, aurkin azala, gure gizartea oso komplexua da eta denok egin behar dugu aurrera, pausua, eta orduan denon perspektiba sartu beharko da koktelera hortan. Igual hor, zuk horrekin lan eiteak eta zuk horren atzean dauen guztiaren kontzientzia bat eukiteak lehenengo pertsonan igual segurtasun bat ematen dotzu, jakiteko horrek zer reperkusio edo noraino heldu aldan hori aktibatuta eukitea. COVID-aren momentuan, tokazu zitzaigun, gainera, amengo bi entitate egon ginen hor, Eusko Jaurlaritzari laguntzen pixkat, nola propagatu ziteken eta goratzen dezute hor, orain arte, ezinezkoa zen kontu bat lortu gendun, eta zen, administrazioetatik, GPS eta informazio egitzea, jakiteko nola mugitzen ziren probintzietatik eta pertsonak. Imaginatu ezakezue, guk ez genula nahi jakitea ez dakize pertsona konkretu nora zijoan. Egia da, hori ondo kudeatu ez ezkero, norbaitek pentsa dezakela, hori egin zezakela. Baina gauza da hori, pribazitate hori ondo kudeatuta, teknologiak asko lagun dezake esparru askotan, baina, nik ere ulertzen dut, beste bizioak egon daitezkela, baina hori egin badaiteke, zertarako erabiliko du norbaitek, nola garantizatu ondo erabiltzen direla datuak. Hori ere oso garrantzitsua da. Oin badabiz ustot lanean, Europa mailan legedia orokor batzuk ezartzeko, eta igual, ley de derechos humanos, gizeskubideen, horren pareko zerbait, datu digital hauekin edo sortzeko, eta igual horrek, ez dakit, zenbaterainoko, legeak batzutan, ez dakit, vigilantzia edo ekarri aldau, eta ez dakit, zenbateraino askatasuna eta emongo dozkun, baina, bueno. Nik uste gertatzen dana lehen, uste Mikel izan dela komentatu, bietako Mikele, baina nobete komentatu du, gero, horrek ere, pizkat frenatuen dezake innovazio kontua, regulazioak eta hamar, hor ere esparru oso ezberdinetan konpetitzen ari gara. Estatu batuetan, beraien evoluzioa da, barkamena eskatu, gero, saiatu, innovatu, egin gauzak, eta gero, igual barkamena eskatu beharko da. Ez da esaten da moda de mala fe, baina, igual gero eskatuko dozu. Txina mailan adibidez, datuak oso ondo kudeatuta daude. Norenen diren datuak ez daukagu dudarik, ez da? Badakiten norena diren datuak. Eta Europa mailan, askoz ere, perspektiba etikoa landu dugu, erregulazioarena ere, baina batzutan, hor, karrera hortan, pixkat ekilibrio ere lortzea garrantzitsu izango da. Eta lantegietan, langileen zer eragin izango du. Lehen aipatu da, ez dela lanak entzera datorren zerbait, baizik eta hobetzera. Hor ere, politikoak igual ez da esan beharrekoa, baina lan batzuk bukatuko direla, hori ere nik uste egia dela, hori horrela da, edo gutxienez asko aldatuko dira, baina hori beti gertatu izan da, revoluzio industrial guztietan, eta ez revoluzioetan ere hori gertatu izan da. Bai. Orduan, azkenean evoluzio hortan, gu bintzat, gero eta lan gehiago eskaintzen dugu, nahi esan, azkenean ez dakit ze sektoretan gutxitzen ari da edo, demanda hori, baina beste askotan asko igotzen ari da. Sektore teknologikoetan, guztietan, mundu guztia gero eta pertsona gehiago nahi ditu, ze proiektu gehiago daude, aspirazio gehiago eta evoluzio gehiago, ez? Nik uste dut oin lan munduan beldur handia sortu da, lehen aipatudan artista edo sortzaile mundu horretan, ez? Argazkiak zukitz batzuk sartzen dozuz eta irudi bat dekozu nahi dozun horrena edo bideo bat, eta orduan
igual mundu horretan bada olako beldurre datu bat, eta sortzaile horiek igual orain euren lana, adimen artifizial honetara ohitu beharko die, eta euren lanak eraldatzeko erabili, eta bai, oinarrizko sorkuntza horiek igual, hori balioa eta pisua galduko da biela. Azkenean, igual, galdera ere da, zer da kreatibitatea. Adibidez, lehen esaten nuen watermarken horrekin norbait, nahiago du, niri ze gustatzen Bad Bunny, baina nahiago du norbaitek Bad Bunny berak idatzitako, ez dakit berak idatzi ditu, baina berak idatzitako abesti entzutea, edo ia batek melodia sortzea eta hori entzutea, ez? Igual helduko gera, momentu batean, adibidez, artesania munduan eta pertsona askok nahiago dugu igual produktu bat eskuz egindakoa erostea, trokel baten egindakoa baino. Igual horrelako egoerak ero izango dira, edo liburu bat, horrelako LLM modelo batek, liburu bat idatzi ezake. Nahiago dugu jakitea edo nolabait ziurtatuta edukitzea irakurtzen ari gana pertsona batek idatzi duena, gerta daiteke baita. Nik uste oraindik ikusteko gauza asko dauzkagula, ez? Ez dakit, gizarteak nola ze pauso emango ditugu, baina nik uste burua oso irekia eduki behar dugula, eta beldurra izatea horrelako teknologiak datozelako, nik uste ez duela zentzurik, nik uste igo behar garela, eta asko lagunduko digute. Nik uste adibidez, osasun munduan, kriston aukera daukagu. Kriston aukera daukagu, eta ez bakarrik gauzak lehenago sendatzeko, eta baizik eta, ez dakit, helduagoa bihurtzen garenean, laguntzak izateko, adibidez, bakardadean bizi nahi duenak bakarrik izateko soldua denean, ez dakit, asko, puntu oso positibo asko ikusi ditut. Eta horre igual sortzaileen mundura elkarrizketa bat eukiteak, eta igual adimen artifizialak eramango duzkula leku batzutara orain arte ez duguzenak esploratu, ez? Eta igual sortuko die gauza berri batzuk oraindik ez duguzenak ikusi, eta... Psikologo bat, adibidez, ez? Zene ezu, psikologo batek entzutea, edo, ez? Bionboan bestaldea, LLM ekosistema batek zuri entzutea, kriston pazientzia gainera izan dezake, eta gainera zuri hobeto datorkizun psikologoa entrenatzea, ez dakit? Zer da, hau ja Matrix galderak dira, ez da? Ez dakigu pasako garen mutur batera edo bestera, ez? Izan daiteke ere nahi izatea berreskuratzez zurraragizko harremanak. Edo biak, aldi berean. Nik uste dut teknologia geratzeko datorrela eta geratuko dela eta eraldaketa batera behartuta gauzela. Eta naiz eta humanoan asko sinistu eta beharrezkoa izan eraldaketa baten aurrean gauzela eta gu sinistu behar dugula honen onuretan, eta pixkat apustu batean eraldaketa honetan. Gauza da, nire ikuste gizakien gan normalean, eta bera zenbat arazo ditugun gure artean, baina normalean konfiantza gehiago daukagu, ez? Lehen komentatzen zuen, elektronikako munduan adibidez, konfiabilitateko ziurtagiria behar duzunean, eta sistema elektroniko bat diseinatzen dugunean, sistema horiekin, ez, zuk garantizatu behar duzu, ez dagoela, estatistikoki, fallo bat baino gehiago, 1.000 urtero. Zu pentsatu, daukazula, estatistikoki, ez adibidez, hiru aksidente egongo direla, 10 milioi kotxe pasatzen direna errepietatik, ez? Operazion salida, ez dakize. Baina ez da berbera, jakitea estatistikoki hori gerta ditekela, istripu bat egongo dela, eta hiru kotxean doazenak hilko direla, edo esatea, ez, rail berezi batzutan doaz, eta egongo da, frankotiradore bat hor zubian, eta hiruri tiro batoko die, ez? Estatistikoki berbera da, baina gure buruak ez du berdin interpretatzen, ez da? Eta hor, konfiabilitate munduan gure lankideak askotan erabiltzen dute horrelako adibideak, ez?
horrekin esan edudana da, guk normalean pertsonengan konfiantza gehiago daukagu. Eta egia esan ez dakigu gure burmuinak ere nola dabiltzan. Esan, esategu askona, eske kaxa beltz hori ez dakigu zer egitean, eta gure burua bai. Orduan, konfiantza kontua da, nola bai, nire ustez. Psikologoarena esaten nizuen, ez? Egia esan, nik segurazki nahiago ez pertsona batekin hitzekin. Baina, igual niretzat hoberena ez da pertsona hori. Igual, kriston burmuin artifiziala duen sistema bat izango da, ze nire bizitza guztian nirekin egon da, eta nola zer behar dudan nik daki, ez dakit. Galdera irekia dira. Baina ezin goiz eskua eman, bueno, esa eskua Zergatik. goxotas, izango da burmi bat. Edo besarrik ala. Igual gaur egun ez, baina hori ere denbora kontu izango ez. Ja. Zakizte, zer gelitu zaizuen Bueno, irekin ditu komentatzeko. gauzak. Ja, bai, ez? Edo galderarik, edo komentariorik baduze. Zuetako zenbaite jongo zinaten psikologo virtual batera. Bai, jongo esan. Medikuntzan nik uste hori, pausu hori, lehen baino lehen emango beharko dugula, ez? Ez daude medikoak guztiontzat. Eta ez daude lehenengo pausu hortan kudeatzeko nahiko. Beraz, medikuntzan nik uste ez dugu asko itxaron beharko, bueno, gaur egun ere, edo lista de espera, edo gero telefonoekin norbait hartzen zaitxu, baina segurazki pausuak eman beharko ditugu, gizartea gerota zaharkituago gongo da, laguntza gehiago beharko dugu, eta ez dago nahikoak. Bueno, orduan bukatutzat emango dugu topaketa hau, dena grabatu dugu eta laster izango duzu sarean ikusgai, bai Euskarari Elkartearen webgunean eta sare sozialetan. Mila esker, etorri zaten guztioi eta hau babestu duten entitate ere, bai Gipuzkoako Foru Aldundia, Laboral Kutxa, Espritaldea eta Arona Fundazioa. Bueno, mila esker.